Gaurkoan egun handia da ikastolarentzat, inauguraketa berezi baduzue, konta guzu pixka bat nolako berrikuntza egin duzue? Bueno, hemen biztan daukazu egindako berrikuntza, eraikuntza hori zaharra zen, eta orduan egin dugu erabat ustu, bota, eta berria eraiki, eta gero gehigarri hau erantzi diogu estalpearekin eta goiko terrazarekin. Ume gustura hartuko zuten, ez? Bai, umeek oso gustora hartu du ez, gaina, eraikin honek dakan berezitasunetako bada, gela eta aparte, hau da, sortzen duen ingurunea, gelatik kanpora korridoretan eta terrazetan, umeek gustora ibiltzeko, eta gaina nola da pentsatuta, hau da, gelatik kanpora alik eta probetxu gehiago teatzea, oso gustora. Eta gaurkoan inauguraketarako ze ekintza antolatu dituzue? Bueno, ekintza egia esan oso ekintza xumea izango da, etxekoek prestatuta. Aurrena gure agurra bertaratutakoei, ondoren abesbatzaren emanaldia izango da, ume txikik ere haurrezkuntzako emango dute bere ekitaldia, eta ondoren bideo emanaldi bat izango dugu barruan, bisita gidatua, arkitektoek gidatua, eta azkenik amaiketakoa, betiko legez. Beraz, esan daiteke hasiera batean, umeek izango dutela gaurkoan ere protagonismo txiki bat edo, ez? Bai, azken finean guk indako alegina, gurasoek eta langileek indako alegina da, umen mesedetarako hor argi dago, beraie diela protagonistak. Eta erantzi hau eraikitzearen arrazoia edo nondik sortu zen behar hau? Behar hau sortu da matrikulazioaren hazkundetik. Izan ere, azken ikasturte hauetan, gero eta familia gehiago hurbildu dira ikastolara, eta kabitu ezinik ginen, beraz, gela sortu beharra izan dugu, eta eraikin honetan 10 gela berri eraiki ditugu. Eta zer emango da 10 gela hauetan? 10 gela hauetan haurrezkuntzako ikasleak egongo dira. Krisi garai honetan, inbertsio handi lodi bat egin duzue, honi aurre egiteko nola moldatuko zarete? Honi aurre egiteko bideragarritasun plan zorrotza egin dugu, noski, gurasoek jarraitzen dutena gertutik, eta ardatz desberdina ditu, noski, baino besteak beste eta lehenengoa oso aurki Tolosarrek ezagutuko dutena, ze beraien gana jo beharko deu laguntza bila, kilometroak 2013 Tolosan izango direla, eta hori izango da gure iturri bat inbertsio hori, diru iturri bat inbertsio honi aurre egiteko alegia.